Cái giờ đi Paris sẽ tao. Gure txeko koronavirusa da. Bai, eta ni Jose Maienez eta gaurko eguna ere bete-betea datorkigu. Lehen berria gorritiren eskutik. Gorritik 100 marrazki jaso ditu dagoeneko. Zuek bidalita denak ederrak. Eta zozketatu duen azken margolana, Zumaiko Mareni egokitu zaio. Zorionak Maren, eta zorionak denoi. Marrazki ederrak egiten dituzuelako eta munduari kolorea eta askatasuna oparitzen dizkiozuelako. Eta bigarren berria Getxotik. Getxon Kilimar taldea osatu zuten Celeste Argentinarrak eta Garazi Euskal Herritarrak. Biek etxean itxialdian itzalen antzerkitxo bat osatu dute. Etxeko bitartekoekin, baina eder ederra eta orain ikusiko duzue. Itxas ariak du izena. Eta bi neskatzen arteko historioa kontatzen du. Bata Boliviar jatorrikoa, bestea Euskal Herritarra. Biak eraikin berean bizidia, bata goien, bestea behean. Baina harreman ederra sortuko da bien artean, ikusi, ikusi. Eta gerozio, gaur ere banaiz bagara elkartea ezagutuko duzue. Bizipozak sortutako mikrodokumental baten bidez. Gora Bizipoza! Bizipoza.eus! Aupa lagunok, ongi pasa eguna! Aventura bizi!